Zenbat denbora darama Trumpek etxe zurian? Ez, Trumpek ez daramatza 5 urte etxe zurian. Bihar beteko da urtebete AEB-tako presidente kargua bigarrenez hartu zuenetik. Eta urtebete hontan, hankaz gora jarri du nazioarteko ordena. Zer erabaki hartu ditu? Atzerri politikari dagokionez, helburu nagusi bat izan du. Bi gatazka handi, Gazakoa eta Ukrainakoa, konpontzea. Batetik, Ukrainaren eta Errusiaren arteko negoziazioak abiatu ditu. Baina, oraingoz, ez dago akordiorik. Kiebek ez die bere lurraldeei uko egin nahi. Ez da, Europako Batasunan eta NATO noizbait sartzeko ametsari ere. Eta ez dirudi Moskuk bere eskakizunetan atzera egingo duenik. Dena den, Trumpek lortu du Washingtoni mesede egingo dion akordio bat erdiestea. AEBek Ukrainako mineral arraroak ustiatzeko planarena. Bestetik, Gazan, Trumpek Netanyahuren alde egin du une oro. Eta argi utzi du 5 axola zaizkiola Israelek Palestinan egiten dituen masakeriak eta sarraskiak. Proposamenak proposamen, azkenean palestinarrak zokoratuta uzten dituen 20 puntuko plan bat abiarazi zuen iazko urrian. Eta urtea ondo hasteko, militarki esku hartu du Venezuelan. Eta mehatxu sorta larria egin die Irani, Groenlandiari, Kubari, Mexikori eta Kolonbiari. Arlo ekonomikoan, nazioartea zur eta lurrutzi dute bere mugazergek. Beti ere aldakorrak eta bat-batekoak. Eta herrialdean bertan, zerbait egin aldu? Bai, noski. Nabarmen murriztu ditu esparru publikora bideratutako diru laguntzak. Adierazpen matxista, homofobo eta transfoboak egin ditu jendaurrean, eta aiz baliatu du migratzaileak izatzeko. Neurri horien ondorioz, herritarrek protesta jendetsuak antolatu dituzte gobernuaren aurka. Hala, ikusteko dago sonka zenbateraino tenkatu dezakeen Trumpek. Izan ere, ez dira gutxi parez pare dituen erronkak. Mobilizazioak, polarizazio politikoa, Epstein auzia. Hau guztia entzun ondoren, esan, zure ustez, zer egingo du Trumpek bigarren urte hontan?